eskerre gonbidapena onartzeagaitik, Jose Apestegia eta Julen Orbegosori. Haien aurkezpenak labur egingo ditut, ni baino interesanteago izango direlako haiek esateko ekarri dituztenak, eta arauak apur bat hautsiko ditut, dinamika diferente bat planteatu diedalako. Nik galderak aurretik pasatu beharrean, librean utzi diet, haiek aurreratu dezaten esateko daukatena, labur, 10-15 minututan mesedez, eta gero zabalduko nuke maila, denon artean galderak elkartrukatzeko eta agian erantzun bat topatzeko. Berezik interesgarria iruditzen zait, biak ezagutzen ditu dalako eta badakidalako interesgarria dela ekarriko dutena, baina interesgarria iruditzen zait gizarte zientzien perspektibatik, ja hezkuntza eta hizkuntza atzean utzita eta zabalduta beste plano batzutara, biak komunikazioaren inguruko profesionalak direlako. Julen komunikazio politikoan aritua eta aditua da, eta orain trintxera pasatu dut, Euskal Herriko Unibertsitateko kazetaritza sailean erratutaz banago, ikerlari eta irakaslea zara. Eta Joseanek esango du, berak ez duela honelakorik egiten, baina noski komunikazioa da bere gaia. Eta iruditu zaitu oso polita izan daitekeela jokoa, humanitate digitalen olatu hauek nola aldatzen ari diren eta nola ekartzen ari diren eraldaketak komunikatzearen asunto horretara, ezta? Nola visualizatu, nola azaldu ezagutza, litzateke agian Joseanen eguneroko buruko mina, nola adierazi konplexuak diren realitateak, eta Julen ostera ari da ezagutza sortzen, visualizatzen ikasten hasi garen, edo visualizatzeko tresna berriak ditugun eremu politikoetan, ezta? Hori esan da, Josean, hasi nahi duzu zuk, adibidez? Ni hasingo naiz, pixkanaka. Mira, mitxe da. Infografia da nire zeregina, berrian lan egiten dut, infografista bezala. Bertako infografista bakarra naiz, orduan asko tokatzen zaite egitea. Lana erruz egoten da. Esan beharrakat, hasiera batean, nik berria baino lehen, Euskaldun egunkarian lan egin nula baita, eta ni hasi nitzanean bi infografista zauden, eta teknologiak ekarri duen gauza bada pitik batera pasakeala. Hasiera batean, ez genekin, bertan gendenok ere askotan kazetariak, diseinatzaileak, ez genekin askotan nola eraman aurrera infografiaren gai guzti hau. Orduan, pixkanaka perfekzionatzen jungia, eta horrek ekarri duena da gauza asko automatizatzea, eta gauza asko modu azkarrago batian eta hobego batian egitea, ez? Infografiaren prozesua esplikatzeko orduan, hasiko naiz nire kasuan kazetarian lana dan gauza bat, da informazio horren bilaketarena, ez? Kazetaria beti jungo da informazio baten bila, ez palin bazaio goitikan etortzen, onun batetikan etortzen, ez? Bilaketa iruditzen zait oso garrantzitsua dela, kazetaria aldetik implikazio bat eskatzen diolako. Eta ematen du zea bat dala, zola pixka bat, perogrulla da bat, ez da horna bilatu inberko zu, zozitien azteko. Baina ez, importantea da implikazio hori eukitzea. Gero, azterketa bat etorriko litzateke, ze bilatzen den guztia ez du balio, aztertuen behar dugu, bilatu dugun informazio multzo hori edo zirkulo moduan jarriet, balio digun edo ez. Eta gero dator, niretzako gauzarik zailenetarikoa eta dala aukeraketarena. Dena ematea askotan da kazetariaren lehenengo impulsoa, aurkitzen duen guztia ze denbora pasa du, orduk egin ditu, bilatzen, aztertzen, eta gero aukeraketa bat egitea beti asko kostatzen zaio. Baina niretzako da momenturik kritikoena eta kazetariarekin burruka gune bat, ez? Aukeratu egin behar da, informazioa ondo aukeratu behar da. Orduan hor kriterioak eta asko jokatzen dute. Eta esan dezakegun
diseinu edo visualizazio kriterioak askotan txoke egiten dutela informatzeko daukan grina horrekin, ez? Baina nik esango nuke askotan asko emateak ez dula hobetzen informazio hori, eta gutxixo balima da hobe izaten dela, ez? Eta gero dator, elaborazioarena, ez? Infografia egitearena. Behin guzti hau egin ondoren, ni sartzen ez jokuan, eta azten geha, prozesuarekin, ez? Egite prozesu horrekin. Esan beharra dakat, denbora delako askotan agintari bat, periodiko batian, jefea baino gehiago da, denbora. Orduan, horrek asko markatzen du, eta persona bakarrak izateak asko markatzen du, zenba denbora dedikatu dizaiok ezun infografia bat egitea. Ze infografia gauza oso zabala izan daike, eta egin dezakegu gauza bat bi horritara, egin dezakegu bi zutabeko gauza bat, ez? Orduan, denborak asko agintzen du. Hori kontutan hartuta, nik sortzen ditudan grafikoak orokorrean oso grafiko sencilloak dira. Sencillo elaborazio aldetikan ez dutenak denbora gehiegi eskatzen, ez espresatzen dutena erreza delako, baizik eta bere egitea nahiko motza delako, ez? Egunean, ez dakit nik, egun batean egibili nintzen kalkulok ateatzen, zenba grafiko egiten ditu. Eta media ateatzen zen, igandeak eta larun batak enduta, eta jaiegunak enduta, nahatatzen zezkidan 3 grafiko tapiko. Baina grafiko horiek dia, kontutan hartu eritugu grafiko bat sortzen, igual, eta hartu dezakezula 2 egun, eta beste batian, 15 minutuko gauza bat dela. Ze aprobetxatu duzu aldezarretikan egindako gauza bat, eta aldaketak sartu dizkiozu, eta seitxu batian egin dezu. Orduan, kopuru horiek ez dakate zentzu gehiagirik. Hemen adibide bat ekarriet, eta adibide bat ekarriet gero bukaeran komentatuko dut zergaitikan. Ez infogara... Vale. Ez infografia bezala oso komplikatua delako, baizik eta gerora aukiduen eraginagatikan, ez? Txernobilen sarkofago berria da, eta lehenengo fasea, esplikatuko dut, zer nola egintzan. Proiektua berariz, proiektua esan nahi dut, sarkofago berriaren proiektu hortaz egin naiz. Bilaketak egiteko orduan, eta hemen aipatzen ditugut, gaitasunak, sarkofago horren, pixka gaian sartuko naiz, sarkofago horien iraupena, temperatura tartea, zenbatzea aguantea daukan, guzti hori, denboran zehar, ze baliabideak erabiliko zian sarkofago hori sortzeko, notizia zentratzen lagunduko zituzten gauzak. Testoa oso motza izango zen, apenas kontatuko zuen sarrera moduko bat, eta orduan grafikoa izan behar zuen zehose haundila. Hori eskatzen dute kasutan gazetariak, nien nahi dut gauza haundi bat egitea. Orduan, behin hori dana eginda, referentziak bilatzen hasi nintzen, ni lanen hasten naiz argazkiak bilatzen, behar dut jakin nolakoa dan Txernobil hori, abertze bilatzen dudan, internetea hor dago, orduan, hasten naiz, ni hor pixka bat investigazio lan bat egiten, pixka bueltatzen naiz atea, eta enpapatun behar naiz Txernobil horretaz, behin argazki eta bilatzen hasita ondoren, hasiko naiz bani, zeak egiten. Erabaki batzuk hartzen, ze eskatu eta handikan nizarakit, ordu batzutara etortzen eskizu esaten, zen horritara ingo zu. Nol, hau eta ordu nuzuk behar dezu erabaki batzuk hartu. Jakin behar dezu nola ingo duzun, gutxi gora bera zer egingo duzun, zen neurrikiko duen da guzti hori. Hortako bozetajea,
oso importantea da. Estrukturatu inberrezu zure irudia. Estrukturatu inberrezu informazio hori nola banatuko duzun. Nola representatuko duzun. Horren, kasu hontan, nire erabakiarik zailena izan zen, Txernobil bera nola adiraziko nun. Azaldu behartzun, bere sarkofagoa, azaldu behartzun Txernobil, orduan nikoi nola adiraziko dut, nola irudikatuko dut hori. Orduan, bi alternatiba zaude, alternatiba asko daude. Baina, nik bintzat eskutan bi neuzkan. Bat zan, bi dimensiotako gauza bat egitea, o perfil bat, o bi perfil, ikusteko, hemen da reaktorea, ez? Edo hiru dimensiotako gauza bat, pixka bat espektakularragoa, eta eskatu zuten ez. Gauza handi bat izan behar zula, igual, aukera ematen zuen, gehiago, esan dezakegu, bistosoago bat egiteko, ez? Orduan, aukeratu nun hori, hiru dimensiotako zea bat egitea. Hemen daude, interneten egon daitezken irudiak, edo zeinek bilatu ditzazkenak, ez? Hor, eskubita ikusten dira lau unidadeak, lau reaktoreak, hortxe daude, lehertutako reaktorea hor ikusten da, hemen ezkerretara ikusten da lehendikan zegoen sarkofago hori, aurretikan egindakoa. Hemen batzu bakarrik jarri ditut, milaka daude, eta hemen ejemplo modun jarri ditut batzuk, ez? Ikusten da goitikan, oso importantea da irudimentsiotako gauza bat egiteko, gauza bakoitzan nun daun kolokatuta eta zen neurri dakan jakitea, ez? Orduan, goitikan ikusten den argazki hori importante izan zen, ze bestela gauzak, igual, ez dauden lekun azaltzen zaizkizu. Orduan, pixkoa kontrol hori emateko, olako marrazki teknikoagoak, hemen sateliteko gauzagoa da, baina teknikoagoak bilatu izan banu, uera erabiliko nuke, ez? Hau da, sarkofagoa izan behar zuna. Hemen ja ikusten da nola dagoen integratuta, zarra eta berria. Eta sarkofagoa da, desente handiagoa, inbehar zutelako, bestea estali, eta handikan, haren barruan zegoen material radioaktibo hori aterain behar zuten hortikan. Bestela, diridenez kontrolik gabe gogitituko zen, holako zer. Hemen azaltzen dira bozetajeak, hemen edozein bozetaje, bozetaje esaten detenean, ez da gauza oso perfektoa eta guzti hori, ez? Zain zut, da burua antolatzeko modu bat. Noretzako oso importantea dana. Espalin maakizu gauza bakoitza gutxi gora bera nun jungo dan, zer egongo dan zati bakoitzian, eta guzti hori, eta hori buru neukitzea golpetikan zaila da, asko laguntzen du marrazteak. Bozetaje guzti honek. Elaborazio aldetikan, hasi nintzen lanean, hiru dimensiotako zea bat egin behar nuen, marrazki bat. Eta horretarako Blender bezalako aplikazio bat erabiliko nuen. Blender da software libre bat, horrela sortu zuten, uste hasiera bat inetzala sortu, baina horrela desarrollatu da, azkeneko urtetan. Oso programa potentea da, bideo editatzeko ere balio duena, baina nik normalean ez detelako bideo editatzen. Normalean erabiltzen da hiru dimensiotako grafikoak sortzeko. Grafiko modu guztitakoak, nik infografiarako aplikatzen dut. Gero, Illustrator da nik erabiltzen duten beste programa bat, hau ordainpekoa da, baina, software librean ez dut aurkitu gandikan programarik balioko ditena eusgarri bezala, hor sartuko ditut nik testuak eta sartuko ditut beste informazio guztia. Eta gero beste gauza bat, aprobetxatuz pixka bat referentzi batzuk sartu nahi genitun, bai tamaina, bai luzera, olako datu orokor batzuk, sartu nahi genitun euskal erreferentzikin. Askotan ikusten ditugu, nizaraki, edifizio handi, hau egazkin handi bada, hau nola dakigu zenbatainoko handia da. Erreferentzi batzuk jartzen ditugu ezagunak dianak.
ez? Batzuk jarriko dute ez da zer luzera aukela, Torre Eiffeleko luzeraren ez da izen badala, oso ondo dago, oso internazionala da, baina gune nola nahi gendun pixka bat hemengo referentziak erabiltzea olako gauzak iteko orduan, ez? Eta gero, etorriko litzateke, publikazioa. Publikazioa paperean lehenengo, eta interneteko euskarrian ondoren, ez? Hemen pixka bat esplikatuko dut, Blenderren prozesua nola juten dan, lehenengo modelatu egiten delako. Hemen dago zati bat, tximininarena, ikusteko nola egin naizen modelatzen. Gero egiten dana da testurizatu, testura batzuk jartzen zaizkio, modulo bitez oso zabala da, osea asko jakin behar da. Asko jakin baino gehiago, holako gauza bat dituko ez da inbeste jakin behar, baino gauza ondo txukun egiteko bai. Gertatzena guk genukan gure denbora limitea, eta nahi genduna zen ez gauza oso realista egitea, baizik eta gauza representatibo bat, ikustea bakarrik, ez? Gero iluminazio etorriko litzateke, hau generatzen ari da, renderizatzen ari da, horretik ez dago osoa, ja perspektiba bat jarri diot, ikusi diot nola nahi deten azaltzea, eta ja ari da presioa sartzen. Ja ari da forma hartzen, ikusten duzun bezala. Hemen ikusten dugu ja sarkofago zarra nola dagoen, aurrerago egingo nuken beste bersio bat sarkofago berria jarrita. Programa honen gauzarik, irudimensiotako programa batean gauzarik nahi bintzak gehiena gustatzen zaitena da, zuk aukeratu dezakezula. Behin modelo egin ondoren aukeratu dezakezun nondikan ikusiko duzun, nondikan dan interesantea, modelo hori aprobetxatu dezakezu beste ikuspegi batetik jarrita, zain zut, aukera asko ematen ditu visualki, ez? Hau da, Illustratorren neukan diseinua, hauek dia 10 zutabe, bi papera aldenik alde, bi horri, oso-osoik, eta pixka bat informazioa nola jungo zan distribuituta. Hemen kontutan hartu behar da, ondoren gero jungo zala sarkofagoarena. Ikusten da, sarkofagoari eman diotela zea ondila, tamaina ondi bat, ondo ikusteko, ikuspegi hortik handejoa, eta esplikazioak dijoazte bere inguruan. Hor, eskubita ikusten da bere neurriak, diala luzera, pixua eta olako datuak, eta daude konparatuta Bizkaiko zubilakin, edo bekekin, edo lagabiotarekin. Orduan, ikusten den leheno esplikatu bezala, dago goien da behian leheno eta orain, eta ematen digo ja itxura zertzan leheno, zertzan orain, modelo berdina aprobetxatuz. Hemen ja testuarekin nola gelditu zen, hau da papereko bertsioa, eta hau bukatu ondoren, hasten naiz interneterako bertsio bat egiten. Hau bi horritara izan da, internetean zehose txikixegoa beharko luke izan. Orduan, konzentratu egin behar da gauzak, eta hau da interneterako bertsioa, gerora oso ezaguna izan dena. Oain emango dut esplikazioa zatian jarrieten sarkofagoarena, ze da gauza bat posta hondi jamantziana. Ze, ondala, aste batzuk enteatu nintzen, aurren esplikatu berretena da, Wikimediakin, berriak eta Wikimediak akordio bat egin dutela, eta akordio hortan iritsi zian akordioa izan zen biografia guztiak igoko zitula internetera, Wikimedia bitartez. Orduan, hilo genitxun, nintzara gitzen bat, 4.000 edo ez da gitzen bat grafiko hilo ditugu, eta, exito desente eukitzen izan, jendeak visualizatu egiten zituen, eta 200.000 visualizazio, uste 300.000 iritsi ginala, ez? Baina honek emantzun poza izugarria izan zen, ze golpetikan 1.000.000 bat izan ditugu. Eta grafiko honek sortu zuen hori. Interakzio hori, ze dirudienez serie bat sortu dute Txernobylari buruz. Eta jendia hasi da hori bilatzen, eta topatu da gureakin.
Kasualidadez, aldez aurretikan, batematek ez, itzuli zuten inglesera, grafiko hau, ingleseko itzulpen hori ukrainiera eta rusiera itzuli zuten, eta ondoren, etorri zan beste interakzio hori eta golpetikan, bastargutidan azaldu, dirudenez, izugarrizko visualizazio pila. Mi esker, Jose. Traso batzuk eman dituzu, komplexua dena eta ulertzen zaila dena eta oparoa den informazio hori nola aukeratu eta nola adierazi, uste oso adibide importante bat ekarri duzula gurera. Julen, orain beste aldea esplikatzeko eskatuko dizut. Nola sortzen da ezagutza informazio oparotasun honetan eta zertan nola ikusten duzu zure burua hemen aurrean? Aurkezpena. Vale. Bueno, eskerrik asko, Xabi. Nik nire hitzartzea banatu dut 3 zatitan. Hasteko sarreratxo bat egingo dut, gero hausnarketa orokor bat, eta bukatzeko adibide batzuk emango ditut. Sarrera horretan nahi dut hasteko nondik hitz egiten dizuedan esplikatu. Importantea iruditzen zaidalako. Ni orain dela hasi nintzenean lanean, hasi nintzen Gasteizko Legebiltzarrean 2009 urtean Patxi Lopezen legegintzaldi hartan, hain justu urtebete harinago Obamak bere lehenengo legegintzaldi hasi zuen, kanpaina hartan abiatu zuen horrelako potentzialidade internetek ematen zituen potentzialidadeak aplikatu edo martxan praktikan jarri zituen, kanpaina nahiko nazioartean eta oso arrakastatsua, jarraitua eta izan zen. Gero 2009an sortu zen Twitter, Espainiar estatuan, gazteleraz, eta nik uste Twitterrek sekulako garrantzia daukala baita ere gure komunikazio politikoa gaur egun ulertzeko, izan ere da sare sozialik, politikaren inguruan hitz egiteko sare sozialik erabilienetakoa edo hori diote ikerketek, ezta? Ni egon naiz 10 urte Gasteizko Legebiltzarran eta orain dela 2 urte hasi nintzen EHUn lanean, klaseak ematen, ikus-entzunezko departamentuan, eskazetaritzakoan, baina, pisu bat gorago, eta ikerketak eta ere egiten, ezta? Orduan trintxeraren beste aldera pasatu naiz, horrela metafora horrekin, zuek sortzen zenuten ezagutza hori nik beste aldetik praktikan edo jartzen nuen, aldela, oso modu prekarioan eta orain ari naiz fokoa beste toki horretan jartzen, ezta? Galdera hau egiten zidan Xabik, nola sortzen dugu ezagutza gizarte zientzitan, 21. mendean, eta nahiko, esfortzu berezia egin dut kokatzeko galdera hau eta hasteko nik uste hausnarketa orokorra hori dela, informaziotik ezagutzara pasatu behar garela, eta nik kokatzen ditut gure ikerketak eta 21. mende honetan masen autokomunikazioaren ikuspuntu horretatik, Astelsek idatzitako komunikazioni poder eta beste hainbat lanetan teorizatutako paradigma berri horretan edo. Eta gero gustatzen zaitere Emirek kontzeptuarena izango litzateke Prosamer, Alvin Tofflerrek popularizatutako kontzeptuaren beste bertsio bat. Prosamer delakoa da kontsumitzaileak ere produktore bihurtzen direla, baina Jean Cloutierrek esan zuena da, antzekoa da Emire kontzeptua, emitter eta recepteur frantsesez, baina kontua da ez dagoela jerarkia berezirik, Prosamerretan dago batez ere enpresak edo markak edo komunikatzen dutela eta gero feedback bat sortzen dute, baina helburua beti da produktuak eta saltzea, eta Emire kontzeptuan dago ez dago jerarkiarik bat goian beste abeian, eta orduan dena gara significado sortzaileak, ezta? Orduan, nik uste pasatu behar garela erronka teknologikotik, orain dela urte batzuk teknologikoki erronka bat zegoen, eta gaur ikusi ditugu hainbat adibide, nola sortu ezagutza, nola bildu ezagutza zentzu software informatiko teknologiko batetik, eta orain pasatzen ari gara, edo
pasatu beharko dugu erronka interpretatibo batera. Orduan, hor jarri dizuet, adibide batzuk, eta ez naiz hemen larregi geratuko, izan ere badakizue, hainbat eta hainbat datu sortzen direla minuturo gure mundu honetan, adibidez Googleen 3 milioi eta piku bilaketa egiten dira minuturo, eta horrek korpus ikaragarri handi bat sortzen du sare sozialetan, zientzia sozialetan erabili ahal duguna, ezta? Baina, kontua da, informazioaren piramide honetan, kantitatea ez dela kalitatea, ez? Orduan, hau da informazioaren piramidea datuak dauzkagu, datu pilo bat, sare sozialetan, interneten eta gure aztarna horretan sortzen diren datuak, baina datu horiek informazio moduan jaso behar ditugu edo trataera hori, tipologia hori eman behar diogu, datuak bai, baina, informazioa da hau, bale? Gero ezagutza bihurtu behar dugu eta azkenan inteligentzia, ez? Gu ezagutza arlo horretan kokatzen gara, baina hortik ere, zer zen nahi du inteligentziak, sortu daitezkela ezagutza horretatik aplikazio ezberdinak, jentearen behar izana, jentearen bizitza eta hobetzeko, ezta? Orduan, aztarna digitalari buruz ari garenean, egun hauetan egin dudan hausnarketa da, claro, aztarna digitala zer da? Ez da aro berri honetan sortu dugun aztarna bat. Ez que ja, digitalizatu egin dugu lehen ohikoak ziren gauzak, eta ez, adibide bat. Orain ni gaur goizean, Durangotik banator termibusera, termibusen bajatzen banaiz, eta Bilboko udalaren wifi, ez dakit hemen horrela gertatzen den, baina wifi sareetara konektatzen banaiz, hori, traiektu hori, orain dela urte batzuk ere egiten nuen, baina orain digitalizatu egin da aztarna hori, eta orain sare horri esker, eukin dezakegu jentearen mugimenduaren mapa osotu bat, eta perfecto, edo polit bat, ez? Orduan hori da lehen egiten genuen zerbait digitalizatzea eta hortik ezagutza bat sortzea eta hortik inteligentzia bat sortzea. Hau da, norbaitek Bilboko udalean hartuko balu urbanismoaren ikuspegitik edo, jakingo luke, semaforo horretan jentea larregi geratzen dela eta inkluso 5 aldiz desblokeatzen duela mobila, begiratzeko, ez dakit. Hori guztia inteligentzian bihurtu daitekela, ez? Baina aztarnaren kontua ez dela gaur egungo gauza bat, beti egin ditugun gauzak, gaur egun prozesatu egin daitezkela, ez? Orduan, hau da nire hausnarketa orokorra, kapitalismo globalaren aroan, zer gertatzen da, ikerketa, informazioaren gizarte horretan, sistema ekonomikoari begira egin dela batez ere, ez? Merkatuei begira, produktuen hobekuntzari, enpresen etekinei, eta ez hainbeste zerbitzu publikoei, politika publikoei, baino gehiago. Hemen ja entzun ditut gaur goizean, nola ikerlariek diru gehiago nahiko lukete, euren ikerketaren emaitzak eta praktikan jartzeko, ez? Eta ni hildo horretatik ere nik hausnarketa hau egiten dut, ez? Zer gertatzen da zientzia sozialetan eta komunikazio politikoan arinago joan dela, askoz ere arinago joan dela merkatuaren ikuspuntu hori zerbitzu publikoaren edo politika publikoen ikuspuntua baino. Eta adibide batzuk, Netflix, Amazon, Facebookek, horiek guztiek ja gure aztarna digitala erabat informazio bihurtu dute, ezagutzan eta inkluso inteligentzian, ez? Jakingo duzue ja, Netflixek badakiela zure gustu ez, badakiela ze produktu eskaini aldizun, Facebooken agertzen dira bakoitzari dagozkion iragarkiak, eta, ez? Claro, kontua da, adibide bat, eta hau orain dela hilabete batzuk okurritu zitzaidan, ez? Nola aplikatu hau zerbitzu publikoan edo publikoa den esparru horretan, ez? Izan daiteke hau txorrada handi bat, ez? Baina gero eztabaidatu dezakegu ja txorrada bat den, ez? Egin genezake adibidez gure fakultatean monitorizatu sare sozialetan edo Googleeko bilaketetan edo gure aztarna digital hori monitorizatu genezaken eta adibidez pantalla batzu jarri eta esan gaur ikasleak, komunidadea, posik dago, ez?
Pozik dago, eta hemen jarri telebista bat, eta horrela, jentea sartzen denean, apur bat ematen du... Bueno, Pizka bat, bai. Baina ez da egiten, baina hau da, nik orain, pentsatu nuen gauza bat, baina izan daiteke beste ezagutza hori beste zerbaitetarako erabiltzea, askoz ere positiboa bat, baliagarria bat. Edo bestela, azterketa garaian, jartzea jenteari badakigu, zuen bilaketengatik, zuen komentarioengatik, badakigu oso kezkatuta zaudetela, animo orain sartuko zarete azterketak egitera, eta gero notak datozenean, badakigu azarre zaudetela, eta orain zerbait egingo du. Bueno, hau, anedota bat. Orduan, marketing hitza, hori da hainbat aldiz entzun izan duguna komunikazio politikoan ibili garenok, marketing politikoa, marketing eta ez, komunikazio politikokoi askori esaio gustatzen hitz hori, zen marketinga da, hori segmentazioari, produktuei begira egiten den zerbait, produktuak saltzeko egiten den zerbait, eta batan konturatu gara, ostras, politikak ere, zerbitzu publikoek ere egin behar ote dute marketinga, hori da hausnarketa orokor bat, ez? Orduan nik adibidez zer ikusi dut, komunikazio politikoan zer, botoa produktua bihurtu dela, politikaria produktua bihurtu dela, ekimen politikoa produktua bihurtu dela, eta inkluso legegintzaldi bat planeatzen dugunean politikan, basaten dugu, produktu moduan saldu behar dugu. 4 urte dira, produktu bat egin dugu, packaging bat, paketado bat, eta zelofan bat, eta venga, ez? Claro, izan daiteke gogorra, baina, eta hau nik ez dut negatibo ikusten, hau beste hausnarketa orokor bada, bale? Orduan, nola erabiltzen ditugu datuak guk, eta harinari 5 minututan azalduko dizkizuet, harremanak, gaiak, sentimendua, gaiak, konexioak, elkarrizketako referenteak eta adibide batzuk emango dizkizuet. Adibidez, grafo hau ikusitakoan guk egiten duguna da Twitterreko jarduna monitorizatu eta gero horrelako grafoetan eta banatu, ez? Baina beti egiten dugu helburu batekin. Adibidez, hau da, hau litzateke informazioa, eta hau ezagutza. Eta gero etorriko litzateke inteligentzia zerbaitetarako. Hau da la manada, feminismo indignatuak justiziari buruz ze iritzi daukaten. Orduan guk ikusi genuen mugimendu sozial bat feminismoak sekulako indarra zeukala eta esan genuen ea feminismoek ze iritzi daukaten espazio publikoan dagoen botere publiko baten inguruan, ze diskurso sortzen duten, ze harrema sortzen diren eta bar, eta hortik ondori batzuk atera genituen. Klasterrak eta bar. Harin pasatuko ditut, bestela gero komentatuko du baten bat. Hau grafo hau ikusita adibidez, ez digu ezer esaten, baina gero, hau da kongresuko eskupitajoa, kerrua. Ez dakit gogoratzen duzu, baina kongresuan egon zen orain dela hilabete batzuk pasarte bat, non ERC-ko diputatu batek, kerru bat botazion beste bati edo ez, eta orduan guk esan genuen bagoaz, monitorizatzen zarek zer dioten, ez? Zertarako, ezagutza, zertarako, badibidez, kasu honetan, egoera politiko polarizatuetan hor erdian dauden komunidadeak, ez polarizatutako komunidadeak, hor erdian dauden komunidadeak zeintzuk diren jakiteko. Horiek izango dilako egoera polarizatuetan bitartekari lanak egin ditzaketenak, sare sozialetan, komunidade batekin eta bestekin. Demokraziak esaten digu, ahalik eta konbibentzia hoberena badaukagu, hobeto, ez daki zer, erdikoak identifikatzen baditugu, hor banatu daiteke mezu bat, mezu zehatz bat. Beste bat, politizazioa eta saretako jarduna, dialogikoa versus dialektikoa. Hau da, yo si te creo, cuéntalo, eta no estás sola hashtaga monitorizatu genituen epe konkretu batean, eta jakin nahi genuen, ea, jentea politizatuta egonda, jakin halko genuken, ze klasterretan mugitzen den. Hau da, nik, perfil politikoak jarraitzen baditu sareetan, ea, logaritmoek banatuko nauten komunidade batean eta bestan, eta topatu genuen korrelazio bat. Hau da, alde batetik ari da, jente ez politizatua, eztabaidan euren gauzekin eta bar, eztabaida zehatz batzuetan, eta beste alde batetik, badago jente bat, politizatua dagoena, beste eztabaida batzuekin, ez? Hau da, grafo hau banatuta, hor ikusten dituzuen buru horiek, buru pulpo horien antzekoak, horrek esan nahi dute, jentea sartu dela Twitterren eta retweet bat egin duela, edo oso eduki arrakastatsu baten bueltan egon dela eztabaida, ez?
hori eskerrekoak dira eta hori deitzen diegu zentralizazio handiko komunitateak. Eta hori dira politizazio basukoak. Ez dakit, Twitter erabiltzaile esporadiko batek egin du sartu, oso indignatuta dagoelako, egin du txio bat, joan da etxera eta esan du noa lasai nire kontzientziarekin. Hori da, guk deitzen dioguna, dialogikoa. Hau da, bakarri sartu. Eta hau da, fake news baten viralizazioa nola, planteatzen da, nola desintoxikatu dezakegu fake news bat ateratzen denean. Orduan, El Confidencialek atera zuen albiste bat, Martin Luther King, Kim Torrak, Generalitateko presidenteak, erabili izan du Luther Kingen irudia bere diskursoetan, ezta? Eta El Confidencialek atera zuen albiste bat, esanez, zuzendariak eskatzen ziola Torrari erretiratzea, ez erabiltzea bere irudia. Orduan hori guk desinformazio moduan, uste dugu desinformazioa zela, ze zuen ondo kontrastatu, gero desmentido bat atera zen eta bar, eta orduan ikusi genuen saretan zer gertatzen zen. Eta hau da, gauza bera lehen esan duguna, egoera polarizatu batean, hor badaude komunitate batzuk erdian, zeinak egin dezaketen zubilana, ze polarizatuta daudenak, sesgo konfirmatorio horrengatik, egongo dira euren artean hitz egiten eta euren sinismenak elikatzen, bai? Eta ez dakizema minutu geratzen zaizkidan? Deskontuan zaude. Bale. Orduan, beste harin, azaroak 25 nazioarteko egunean galdera hau egiten genuen, konexiorik dago herrialde ezberdinetako elkarrizketa digitalen artean, hau da, estatuko feminismoek hitz egiten dute beste estatu batzuetako feminismoekin, ala hemen isolatzen da, hemen edo, eta bertan beste elkarrizketa badago. Eta gero, oraingo hauteskundetan ere egin dugu horrelako monitorizazio bat, eta hau da beste produktu bat, hau da Googleko eta bilatzaileetan egindako sarreren arabera, hau da politikaren ikuspegitik, eman aldiozu horrelako produktu bat politikariari non jakin dezakezun zure herrian zekezka dauden, eta non egin behar duzun zure hurrengo mitina, eta horrelako, baina, komentatuko du sakonago, zia? Bukatuta, ez? Bale, mila esker bioi egin duzuen aleginagaitik, badakit ez dela baten erreza eskatu dizuegun sintesi ariketa. Zorionez, orain baditugu minutu batzuk, gehiegi ere ez, baina gustatuko litzateke, audientziak ere zer esana izan dezan. Nik badaukat zalantza bat, gainera biontzako lusatu nahi nizuekena. Ez duzue arrisku bat ikusten espektakularra edo polita edo ikusgarria den zerbaitek nolabait tentazioa ematea garaiotan zerbait errezagoa delako errepresentatzen. Edo graforen batek tesi ez oso kontrastatu, baina modan jarri daiteken zerbait zirkulazioan jartzeko. Hainbeste tresna daukagun zera honetan, ez daukagu arriskua espektakularizazio horretan erortzeko? Bai, nik uste baietz, arrisku hori hor dago. Gero da, abar zemataino erortzen zean tentazio hortan. Tentazio egon badago. Bai. Nik uste hor perspektiba ez dela galdu behar. Da, nire aldetikan adibidez, helbururik handina ez da grafiko poli bat egitea, edo zabalduko dan grafiko bat egitea, baizik eta informazio bat aldan egokien eta aldan azkarren eramatea irakurleari, ez? Hortikan alden zalimazea eta beste gauza batzutan erortzalimazea, arrisko hori beti hor dago, noski. Niretzako, sakontasuna ez dago espektakularizazio horrekin topatu dezakegu zerbait sakona dena eta gero modu espektakular batean azaldu, ez? Grafoak politak dira, nik hasieran ez nuen horre zer ikusten. Eta gero, hasi nintzen, nire kide soziologoarekin eta beste kidekin esaten, hau honetarako erabili dezakegu. Niri erakutsi dana nire kideak da, saiatu behar garela beti helburu konkretuekin horrelako ikerketak egiten eta ez egitearren, politak direlako. Adibidez, dashboard bat egiten dugunan hauteskundeen inguruan, berez zerbait originala da, polita izan daiteke eta orduan esan dut, egin dezagun. Eta berak esaten, baina zertarako. Zer atera nahi duzu hemendik? Elkarrizketaren liderrak zeintzuk diren, edo eduki arrakastatxuna zeintzuk diren, edo harremanak aztertu nahi dituzu.
Eta bai, askotan jausten gara apurtxo bat, baina talde lana hori da, ez? Batek esaten du ez, zertarako, eta besteak espektakularizazio horretan zerbait jartzen du, ez? Audientzia, zer diozue? Kaixo. Bueno, ni Julen entzat, kezkatzen nau Twitterreko grafiketan zenik ere batzuk egin ditut horrelakoak, eta bai, espektakularra da ematen duzun emaitza, baina kezkatzen nau, azterketa beti izatea kualitatiboagoa, kuantitatiboagoa, kualitatiboa baino. Hau da, nik Rosa Diez bertsiotzen dut, baina ni ez den Rosa Diezen espektro politikokoa. Hau da, ironikoki egiten dut, edo iruditzen zaidalako guztiz eroa dela esaten duena, bai? Eta ez dakit askotan, kluster horiek osatzerakoan, hau da, mezuen maila baino, ez ote den garrantzitsuagoa, mezua bera aztertzea. Adibide simple bat jartzearren, Sharknado pelikula ez dakit ikusi duzuen. Tornado bat dator, tiburoiak hartzaitu itxasotik eta eraikinen kontra botatzen ditu. Pila bat komentario da bezare sozialetan, eta jendeak emate dute makoitzen telebistan trending topic bilatu daiteke. Baina ez pelikula ona delako, ez eta pelikula oso txarra delako. Bai? Orduan, ez dakit, ezote, hau da, espektakularitate horretan, aurre komentatu denan, ez dakit ezote dugun galtzen, jaia, eta erdiko pertsona horiek zerari dira esaten, ez dakit finago ezote garen izan behar. Nire funtzioa, Jordi Morales nire kidearekin batera, nire funtzioa hori izaten da, berari esatea, topatzea horrelako galdera, izan ditzakegunak, eta esatea izu, baina bertsio batek ez du esan nahi ez daki zer, baina berak beti dauka algoritmoen bitartez erantzun bat, esateko jaia, baina ez gara hori ikusten, ari gara beste hori ikusten, eta orduan harremanak lotzen baditu, gero beste algoritmo bat sartuko da, esaten galderrek, naiz eta Rosa Diez bertsiokatu bere komunitate jarraitzaileen artean, ez duela jarraitzen Rosa Diez jarraitzen duen bardina, orduan beti errefutatzen ari da hori. Hor, adibidez, boten kontuarekin ere, nik ere ez nekien nola egin jakiteko bertsio horiek errealak izan diren, ala ez diren izan. Osa, robot sistema batek edo sare batek egin duela bertsio sorta hori. Adibidez, berak esan zidan, pasatuko dugu bot filtro bat, eta izan zen, horrelako 3-4 irizpiderekin, perfila orain dela gutxi sortua bada, espadauka, ez dakit, deskripziorik, espadauka, ez dakit zer, hori guretzako, gure ikerketan, izango da bot, guk ez dugu jarriko gure ikerketan, ez dakizen bat bot daude, esango dugu. Gure sistemaren arabera eta filtro hauek aplikatuta, esango genuke, ez dakizen bat portzentaia bot jarraitzaileak izan direla, ez? Osa, esan nahi dut, nik ez daukadala erantzunik horretarako, baina hemen egongo balitz, Jordi, makina horretaz eta algoritmoetaz gehiago dakienak, ziurrenik egin ahalko lizuke argumentazio bat. Zaten izu, ze justo isataldearen aurrekoa bai aipatu da hori, polarizazioarena, eta hori hor dago... Bai, eta gero bai, eta ados nago, hau bakarrik da modu batean, errealidade bat ikusteko, modu bat, hau ez da zientzia perfektu bat, osea, ezin dezakezu esan hau gertatzen da, horrela gertatzen da, eta kerrua edo txistua egon zenak uste du hau hemen, ez, guk hau ikusten dugu, horrela saltzen dugu, errealitatea saltzeko, baina inkesta bat egiten duzunan 1500 pertsonarekin, egon daitezke arazo berdinak, eta pitxadura berdinak. Eta gero, nik uste importantea dela, eta hurrengo pauso izan daitekela evoluzio bat ematea, eta da, ezagutza sortzea helburu batzuen arabera, hau beste tresna bada, eta gero kombinatzea, eta kombinatzea beste metodo batzuekin, ez? Beste ikerketa metodo tradizionalago batzuekin, edo. Orduan ja, metodologia kombinatuekin igual beste perspektiba batzuk sortu daitezke. Basoko, beste galderan emat? Bai, galdera, komentario ez dakit, galderrek lagundu dit. Gu taldean, Joseba hemen nire atzean dagoena, egin du masterreko tesia Iñaki Alegria eta nirekin, eta bera ibilida, dera soziologoa da berez, eta ibilida gauza horiekin, txioak eta aztertzen, eta nik enun ezer ikusten grafo horietan,
hasieran. Orduan, guk egiten duguna, gure taldean ere bai da, hori, zehazki, mezuak aztertzen ditugu. Ez, jakiteko automatikoki, iritzian ematen dituzten, edo fake news diren, hori ere egiten da, gaur egun, gure erloan, txio bat edo mezu bat edo dokumentu bat edukita, saiatzen gara ikasten, ea hori egia den, edo fake news, edo bias daukan, edo dena delakoa. Eta biak kombinatzea oso interesgarria da biak. Ezaugarri egitura horretan, erretxioetan dauden egiturak eta azpikomunitateak eta gauza horiek kombinatzea edukiekin, testuen eduki edo esanahiekin edo dena delakoa, nik uste dut eman aldigula pizkat analizi sakonagoa. Estere gabe, hori da komentatzeko. Eta oso interesgarria, biak. Horrekin adibidez, minutu erdi, Xabi, adibidez, hori, guk ez dakigu, patroi batzuk identifikatzen baditugu, sare sozialetan, fake newsekin zerikusia daukatenak, gero ja monitorizatzen baditugu sareak eta ikusten badugu patroi horiek errepikatzen direla, esan aldugu, ostras, alerta bat automatikoa atera alzaigu eta esan, hemen badago viralizatzen eduki bat, zeinak gure makinak identifikatu duen aurreko 10 fake news horiekin patroi antzekotasuna dauzkatela. Orduan ikusiko dugu eta orduan sartzen da persona eta sartzen da, izan daiteke fake news bat, ala ez, baina patroiak sortzea da. Nolabait ematen dizuna da lehenengo errepaso orokor bat, mekanikoa, elektronikoa, eta gero ja sar zaitezke nolabait erronka interpretatibo horretan, ezta? Gainera hori fake newsarena ere mundu bada, claro, zer da fake news bat eta zer da desinformazioa. Orduan Europar Batasunak esaten du ez goaz fake newsen inguruan hitz egiten, ja Trumpek eta politizatu du terminoa eta dena da fake news Trumpentzako, azkenean ez dakit orain dela 2 egun edo bere mitin nagusian esan zuen fake news eta orduan ja hitz egingo dugu desinformazioaren inguruan. Orduan desinformazioa sareetan nola ikusi daiteke nola mugitzen den, ziurrenik egongo dira makinak ja automatikoki egiten dutenak. Denbora oso gaizki gabiltza, berkatu, eskaino galdera bat. Ni Joseani galdetu nahi nioke, argi utzi duzu, batetik zure lanean, infografo baten lanean, badagoela, batetik trabesia eta bestetik ere lan bat bukatu beharra dagoela, denbora bat dago eta mugapen hori. Ni nire galdera bizkat bestera hortela da. Ze garrantzi emango zeniokezu, adibidez, batetik, norberaren kreatibitatea eta bestetik baliabidei, teknologiari. Hori bien arteko. Bi kontzeptuak erlazionatuta egon daitezkela, ez dagoela, komplementarioak izan daitezkela. Nik erabili itzazketela teknologiak nire kreatibitatea aurrera ateatzeko. Eta denborak da latigoa, ze askotan kreatibitateari ze kreatibitateak badauka bere arrisku puntu bat, ez? Badauka eskua jarri berrezu eta igual harrapatzeizu atiak, ez? Orduan, arriskatu egin behar da. Ze bestela kreatibitateik ez balimakazu ataskatu jezea. Eta beti zoaz gauza berdina egiten, modu berdinea, automatizazio bat bihurtzen zehazte hori, zehartzen dituzu ja pauta batzuk. Nik urte asko damak izkit, eta orduan klaro, turko guztiak izkit, ez? Orduan, badakin nondikan, inkluso toreatu kasetari bat, baina kreatibidadi ez balin badiogu... Arkatu horre esan, kasetari esan, ez, zuk hau nahi duzu, ezta? Beak badaki, ezautzen din nahi, eta esate, honek ez ez zango ziak, eta alago bat nintzen, ez ondo izitzek, nola ba? Esan egitena da, eman inbertzaio espazioa kreatibitateari. Hori burruka bada, infografistaren burruka bat. Zenbateaino akomodatu zean zure postuan edo ez. Espalimada infografista bat, espalimada kreatiboa, ez da infografista osoa, ez. Ni oso gustora nago, baina amaitu egin behar dugula uste dut. Mi esker bioi, uste dut gozez utzi gaitu zuela denok, eta eskerrik asko.